Ezer baino lehen, eskerrik asko. Eskerrik asko onaino gerturatu zareten guztioi. Carmen, Izaskun, Rosario, Maria Antonia, Rita, Puri, Lourdes, Mila. Eskerrik asko denoi, ordainetan ez erreskatu gabe zuen etxeetan hartzeagatik. Baina batez ere, eskerrik asko bihotzetik egindako adierazpen bakoitzagatik. Zuen garai bateko oroitzapenak eta gaur egungo bizipenak gurekin konpartitzeagatik. Gutako bakoitza, gure arbasoen emaitza baino ez gara. Beraiei zor diegu gure izatea bera, norbanakoa eta kolektiboa. Gaur ezagutzen dugun Zumarraga, gure aitona monek, sarritan nekez urratutako bidearen emaitza baino ez da. Zalantzari gabe, guri, euren oinordekooi, herri hobeago bat uzteko helburuarekin ibilitako bidearen ondorio. Internet bidez, Zumarragarrei zabaldu nahi izan dizkiegun testigantza guztiek garbi utzi digute, bizitza ez dela beti erosoa izan emakume hauentzat. 10 emakume hauek Zumarragako historiaren parte bat baino ez dira. Gainontzeko guztien ordezkari eta bozeramaile izatea nahi dugunak. Ongi etorriak Zumarragako Zelai Aristi aretontara. Bertan garenok udaleko ordezkari gisa, zinegotzi ezberdina ditugu. Gaurko ekitaldi hau babestuz eta zuekin batera momentu hontaz konpartitu eta bizituz, ez? Lehenik eta behin eskerrak eman nahizkizuei danok proiektu hontan parte hartu dezuten guztioi. Alde batetik, udaletxearekin kontaktuan jarri zineten kazetari eta kamara hemen Josune eta Gotzon. Proiektu esanguratsu bat aurkeztu zenutelako eta honekin batera martxoak 8 inguruko ekitaldi gisa onartu eta antolatu genuelako. Eta honekin batera aurrera bideen beste pauso bat jarri izan genulako Zumarragako historian ale txiki bat jarriaz emakumeak, zumarratar emakumeek izan duten eragina goraipatuz eta balorean jarriz. Eta honekin batera ere bai, zerbitzu sozialetako arduraduna, Arantxa, bertan ebai, buru belarri izan dalako, ekimena bere hortan departamentuen hartuaz, eta honekin aurrera segiaz. Mila esker zuen ekarpenagatik, mila esker zuen bizipozagatik. Mamá, Juanita. Pensaba que estaba hablando contigo. No quiero decir, ¿eh? No, desde luego, vamos, envidia, es envidia.